Argi dago, aurreko bizitzan ninditzala informatikoa izan. Aiam, berriro saiatu behar naiz. Error. Ea, berriro saiatuko naiz. Joseba, no. Fatal error. Bueno. Ba, nire teknika betikoa. Control, Alt, suprimir. Fatal, akabo error. Ai, bueno, badakit. Hauntan bai ez detela faiatuko. Hau da, venga, manitxak. Hauntan bai ez detela faiatuko. Akabo error 2.0. Kaixo lagunak, eguerdion, eta olatz arbelaitz, ongi etorri, zer moduz? Ongi. A ber, informatikan esken naiz batea bila, eta hemen geratu naiz ataskatuta, azkenian beti itxaltzen bukatzen dut ordena hori, berriro piztu eta kasu iteiten. Bai? Hoi da, informatikariok esaten duguna, arazo ma bali makazu, itzali eta berriro piztu. Reiniciar, mikatxila. Bueno, informatikaria zea, ze arlotan ibiltzen zea, eske horra adarrasko daude, ezta? Bai, adar piloa daude, eta, bueno, egia esan, ni bi adar desberdinetan ibiltzen naizela esango nuke, irakaskuntzai dagokionean edo, esango nuke, konputagailuen arkitekturan edo egiturai dagozkion gauzak eta makina paraleloak eta programazio paraleloak eta horrelakoak lantzen ditut, baina ikerkuntzari dagokionean edo, gehiago adimen artifizialaren inguruko gaiak lantzen ditugu eta garai hontan, azkeneko bolada hontan gainera, adimen artifizialeko teknikak egokitzen ditugu osasunean ikerkuntzan aurreratzeko edo nola baita esango genuke. Purian, gauza asko esplikatu berdizkiazunei hau dana harrapatzeko gaur, Egia esan dituzuz nitzakin, gutxi gara bera ulertu ez, baina ikasteko asko dakat, Ados? Seguru saiatuko, nik ere ikasi berko ez zukalden zerbait. Zukalden seguru ni informatikakin baina hobeto moldatzen zehala. Bueno, gaur, romaneskoa prestatuko deu, ikusiko zu, egozi txiki bat emango jau, gero hemendik nasketa batetik pasa eta pregitu, saltxa berezi bat prestatuko deu, eta gero gainetik botatzeko olio berezi bat ingo deu frutu lehorrekin, eta adi berian ikasi zertan ibiltze zean, da ea guk ikasten duen zerbait. Adi, ehundoko saio datu arte. Bueno, lagunak, eta olatz, garatuko izuet pausuz pausu, nondik nabailiko gehan romanesko prestatzeko garaian. Beitu, romaneskua da brokolian familikoa, eta etortzen da azaloria bezala. Hemendikan, zuaiska dazka, eta askatuko ditugu zuaiska hauek, ikuste zueze polita dian, dotoria. Egia esan nola da natura, ze gauza elegantiak atatzitun eta osasuntxuak. Ingo deuna da, zuaiska horiek egosiko ditugu, baino ez uretan bakarrikan. Hemen dakau, piperra hautza eta baratzuri hautza. Orduan, ura aberaztuko dugu, piperra hautza, baratzuri hautza, gatza pixkat, eta bertan egosiko ditugu. Gehiegi ez, zatik gero bestela desein itela. Baina, eskaldatu luzie bat emango diogu, iragatziko ditugu, eta gero hemen dakau, artoirina, garirina, hemen dakau oreganua, kurkuma, hemen dakau kominua, pipermina, eta legamia. Nazketatxo bat ingo dugu, hola, rebosatu txiki bat pasatzeko bertatikan, eta gero ingoitugu prejitu. Eta hor, zapore pixkat emango jo guretan, hemen zapore gehiago emango jo, eta hori gutxi balitz, gio ingo dugu hemen piper berezi bat, tomate berezi bat, dakaula, tomate ketxupa, piper mina berrize, astigar siropia, eta hori jarriko deula pikuan, eta ingo dugu krematu gurinakin. Behin krematuta dakaunean, ingo dugu tipulina sartu, puxketetan, eta prejitutako romaneskuak bertan nahaztuko ditugu, eta platera eratuko ditugu gero olio berezi batekin. Olioa nola ingo dugu? Armendola dazkau, intxaurrak, hemen dazkau pistatxuak, dena zanpatuko ditugu olio batekin, eta gero hori gainetik botako jo.
Ez dakit romaneskoan zapori harrapatuko deun. Hoi da, baina eharra egongo dela. Eharra egongo da, seguru, hoi da. Bakazue hori egosi txiki bat eman, eta batzu jakin guelta bat eman, da jan, Baina gaur gora etorri gea. Vale. Ados. Bueno, hau esan da lanian jarri bihar gea. Eta, adibidez, beitu, nik jungo naiz romaneskoa izueskak ateatzen da egosten, eta bestaldein bihar deuna da, beitu, hoi esan patzen jungo zea, pixkanaka. Desente lan emango igu, baino, ez da presika, bale? Lasai. Suabe. Beitu, bertan jungo gea, sartzen, ez deutana zanpatu biharrikan, bale? Beitu, eta pixkak erresago zanpatzeko, lehen da bizo, beitu, bakoitzetik hartuko zu eskuka txiki bat, labanakin pixka txikitu, erresago iteko, eta gero bertan sartu eta zanpatu. Gio, ateako deu, eta beste fruituekin berdina ingo deu. Lasai, bale? Garrantzitsua mingainai ondo matia. Bale. Bueno, esan dakoa, nik gura jarriko ez martxan, esan deun bezala piper hautza eta baratzuri hautzakin, gatza puntuare bai, eta zuaiskak ateatzen hasiko naiz. Bueno, ikerketa naizela eta adimen artifiziala osasunakin uztartzen dezuela, ez dakit ondo ulertueten, o aladan edo zu garatu guri ondo. Bueno, bai, egia esan, ikusten da, ez, nire hile urdinetan urte batzu ja baditu dala, ez, eta orduan, gure ikerketa taldean, ez, beti egin dugu ikasketa automatikoan lan, ez, azken finean, hoi edia adimen artifizialan atzean dauden teknikak edo metodoak, ez, matematika asko daukatenak oinarrian, eta egiten dutena izaten da, datuetatik ikasi, ez, patroiak identifikatzen, ez, eta erabilgarria dira esparru askotan, ez. Eta, bueno, egin dugu denetik metodo berriak proposatu, metodo batzuk hobetu, baina azkeneko boladan egiten duguna metodoak egokitu, eta batez ere osasunan alorrai eta hain zuzen ere, kolaboratzen dugu Biobizkaiako jendearekin eta baita ere zita Alzheimerreko jendearekin eta batez ere Alzheimerraren eta Parkinsonaren inguruko emaitzak lortzen saiatzen gea, ez? Zertan, azken finean saiatzen gea metodo hauek egokitzen edo, ez? Institutu hauetan edo beste toki batzutan bilduta dituzten datuetatik ikasteko, ez, eta saiatzeko nolabait, batez ere gure lana bideratu izan dugu detekzio goiztiarrea, ez, ea posible den, adibidez egin genuen lan bat, ez, ea posible den horrela test gutxi batzukin edo, ez, identifikatu zein ezaugarri diran, adierazle izan daitezkenak Parkinsona edukitzeko probabilidadea daukazula edo, ez? Eta adibidez horrelako zerbait gero izango litzateke baliagarri, osasun zentro batean edo famili medikoak igual, ez? Erabakitzeko ze proba egin berdizkizun, gero proba espezifikoago batzutara bideratzeko edo horrelako gauzak, ez? Hola, orduan nik ulertzetenakin adimen artifiziala laguntzaigu datu horiek biltzen eta gu iristen ez sendatzea baizik eta erresago detektatzea segun nundikan zatozen erresago harrapatzia, ez da? Lehenago harrapatzia, ez dakito, medikatzen, osaintzen edo kudeatzen juteko, ez da? Azkenean, lagunduko dizuna da, igual, ez, azken finean, ordenagailuak gubinon eragiketa matematiko asko gehiago egin ditzakete eta azkarragoa dira hortan, ez? Eta orduan, guri gehiago kostatuko litzaiguken datuen arteko erlazioak topatzen laguntzen digu, ez? Eta horren bidez, ez? Identifikatu ditzakegu patroi batzu bestela zaila izango litzatekena identifikatzea, ez da? Eta hola, tratamendua erresago jartzen dira, harrapatu eta erresago jartzen da martxan protokolo bat, ez da? Ez da adimen artifizialak sendatuko igula, baina adirezako igula zer bihar deun lehenuo, ez da? Hori, lagunduko digu, ez? Lehenuo detektatzen eta beti, detekzio goiztiarrek edo, laguntzen dute tratamentu hobeago bat ematen, edo, ez? Edo ja soluzioa dakan zerbait lehenuo harrapatu eta ez ja berandu izatia, ez da? Ados.
Bueno, eta nola egiten da hori? Azkenian hori adimen artifizialak beak kudeatzen du hori dana, edo zuk ez dakit Excel bat sartzen jun bertzea eta zuk datuak hor sartzen jun bihar da, ezta? Beak ez dizu harrapatzen, zuk ez baizkiozu kontatzen. Noski. Egia esan, horrelako sistemetan eta horrelako testu ingurutan lan egiteak beti eskatzen du, zuk esan duzu bezala, datuekin lan asko egitea, ez? Azken finean, ospital batean edo jasotzen dian datuak, ez daude prestatuak zuzenean makinai emateko, ez? Makinak ulertzen dituna zenbakizko kodeak dira, ez? Eta datuak izan daitezke, mota askotakoak, bai medikoak hartutako oharrak, edo test batzuk, edo irudiak adibidez, ez? Resonantzia magnetikoak adibidez izan daitezke, neurodekapetlezko gaixotasunetan importantia dianak. Baina, imaginatu, ospitale desberdinetako datuak biltzen nahi baldin bagea, baliteke ospitale desberdinetan eukitzea erresonantziako makina desberdinak. Eta makina bakoitza bere ezaugarria ditu eta orduan gordetzen dian irudi horiek ere... Zenbaki horiek irudiek ez dira berdinak, ez dira berdinak. Orduan, gero sistema berari eman alizateko irudi horiek, irudi horiek egin behar dira aurre prozesatu, eta denak bateratu eta eremu komun batera ekarri, ez? Eta hori guain indikan inteligentzia artifiziala ikoste daitez, lagundu behar zaio, beha gero ondo burutzeko, ez da? Claro, eta gero erabaki behar da, ez? Adimen artifizialeko zein metodo erabiltzen dian, eta ez? Eta horrere, badaude zailtasunak, ez? Adibidez oain, modan daude, sare sakonak deitzen dianak, ez? Eta, horiek funtzionatzen dute, alde batetik ordenadore oso potentetan, eta bestalde datu pila batekin. Baina osasun arloan datu pila bat eukitzea oso zaila da. Ospital batean hartatzen dian pazienteen kopurua edo probak egiten zaizkien pazienteen kopurua gaixotasun espezifikoetan, ez da hain handia, ez? Eta gero, gaina, paziente horiek baimena eman behar dute, haien datuak erabiltzeko ikerkuntzarako, eta ez? Orduan, metodak ere egokitu egin behar dira, ez? Eta bilatu behar dira bideak, ez? Datu horiei alik eta etekin gehien ateatzeko, osea, lana badago alde guztitatik. Hori, adibidez, gure obradoren bakate, nik eta igual adimen artifiziala erabiltzen dut, esate, gaur enbede masa handia txikiagoan edetin. Eren bat, iteko 50 bollo zenbat masa egin behar dut. Eta tarratatata segituan ateatzi izu. Baina hortako ez duzu adimen artifiziala. Pizka, baina gero ez du asmatzen. Zatik, geho masadoran sartzen zu, baina gehiago berotzea gutxio berotzea. Tantitalte desberdin alimada, eta zaten, hori dan ez dizu kontau, sartuko izun nik, masa gutxo balin bada, demora gutxo behar dut, eta gurrengoan hobeto diteu, baina, ez dira, egia esan, laguntzei nire igual ordutegiak iteko. Bai, eta egun hau eta egun entetik, egun honta, inbeste jende behar dago, egun honta. Zenbat pentsa eta ordutegia betetzizu, baina geho, behan du iristen bada, o batek zeu zebalin baga, eta ja zeu zebalin baga, hori ja ez du harrapatzen. Bueno, esako nuke medikuntzan ere ezin dela dela utzi adimen artifizialan. Dana ez da matematika zehatza, ez da? Keba. Ez argi dago, esperientziak eta asko laguntzen dula. Ez da, hoi da, esan desuna, esperientziak eta arpeira behitziak bai, ez da? Eta adimen artifizialak ez dizu arpeira behitzen, ez da? Ez da horreka. Ez da horreka. Bueno, eta holatz, balda hor adibidez aurkikuntza hola berezin bat atea dana hortikan? Bueno, adibidez, egin genuen ikerketatxo batean, emaitza hau ere ez da, asko ze froga gehiagotara eman beharko litzateke edo, ez? Baina aztertu genuen Parkinsonaren detekzio goiztiarra, ez? Proba ez motoretan oinarrituta, alegia ez mugimenduakin zerikusirik ez dakaten, ez? Probekin, zu Parkinsona dakala moitze handean, ez da hori mien lehenuan. Hoi baino asko zen lehenu hasten da, eta beste motako probak egiten dira, ez? Eta gure sistemek esatez zuten, ez? Orain ez naiz goratzen zein usain zen, baina usain jakin bat ez usaitzeak, ez? Zerikusi handia zeukala, ez? Horrekin, ez? Orduan, horrelako, ez? Gauzak atera dira. Ez? Edo,
egin genuen sistema bat estresaren detekziorako izerdia eta bihotzaren erritmo hartuta, edo, holako gauzatxoak egiten ditugu. Eta zuko esaten dizuna, azkenean hori, bai medikuek edo sartu dute datu horiek, ezta? Nola dakie, usaimen hori galdu duela, eta noiz galdu duen, edo... Hortako badaude, horiek dira test batzuk, medikuek egiten dituztenak normalean, eta, guk lan egin nuen, proba pila batekin, test pila batekin, batzuk dira probak kognitiboak, aber zenbatzen dezun, memoria nola daukazun, nola lotzen dituzun zenbaki batzuk irudi bat egitean, edo lako batzuk, beste batzuk usaimenanak, beste batzuk galderak, zer modu zeite zulo, nola ze autonomia maila dakazun, edo lakoak, eta horrelako datuekin lan eginez, Eta noiz azten dira galdera horiek eta testo horiek egiten? Askotan berandu egiazten geha ja? Gukuten geha meikura jagaizki hau genian? Bai, nik uste, baietz, ze jakina izane, sintomak agertu, baino asko lehenago hasten diala, gure barnean gauzak okertzen. Ja. Eta askotan jute genian, gainen dakau, ez da? Bueno. Nik hau egosten jarriet uretan olio berezitan, ez delan gehiagin. Zuk ere... Nik ere gutxi. Zanpatu, venga, guain erreportea dator, eta hau sartuko de horrea. Venga, vale. Eta zanpatzen hasi. Erreportaia aprobetxatu beharko dut, ez? Pizkat, baina behira hon bihar gehiari, bai, ezin dugu galdu, eharrak izatea eta. Vale. Eta gaurkoan goaz luramakea. Eta bitarten hori da, pizka zanpatu ingo dugu, bale? Zanpatzen jun, geho lasai, denbora dakau, beste frutu egiteko. Vale. Bueno, guantxe gatoz bueltan. Bitarten hemendikan minutu pare batea, hau bateakoet, eta utzikoet pixka lehortzen, gio bertatik pasa, eta pregitzen jartzeko, bale? Guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba eta ekipo, hemen gaude Gamiz Fikan, lursail eder honetan, Luramak bioan, eta gaurko egunean romanesku zoragarriak ezagutuko ditugu. Ikusten duzuenez, hemen daukagu romaneskua, pizkatxo bat moztuko diogu hemen geure lore osto polita hauek, eta ikusten duzuenez, irudi perfecto bat da. Geometria de la tierra esaten duguenez merkatuetan, hauek uztaila abuztuaren azkenengo hilabetetan landatzen ditugu eta neguan jasotzen ditugu, normalean geure proiektuan apirilean maiatza bukatzen dugu. Eta romaneskua brasikaren familiakoa da, azalorearen familiakoa, zuek ezagutzeko, eta bere jatorria Italian da, horrezegatik da romanesku. Zehazki brokolo romanesku izenarekin ezagutzen dute. Eta romaneskuen ezaguarrien barnean, betiko moduan, zorutik zer, vitaminak, ez da? Eta hortaz aparte, badekogu zuntz pila badekola, potasio eta azido folikoan ere oso aberatsa da. Eta sukaldean erabiltzeko nere gomendioa, lurrunetan egin dezakegu, lehenengo plater bezala, gordina bebai jan dezakezue, baina nere gomendioa da, hobe dala beti bizkat lurrunetan ipintzea. Hori bai, ez da aholkatzen denbora asko egostea. Egon behar da, pastarekin esaten den moduan al dente. Ze bestela galtzen du euren propietatearen kantitate potente bat. Oingo usta izan da zoragarria, naiz eta hotz handia ez izan, ikusten duzuenez romaneskuak atera dira superpolito. Eta dakizuenez, hemen Luramak bioken balantzen dugun nekazaritza ekologikoa. Geure proiekturako oso garrantzizkoa da naturarekin arabera mugitzea eta errespetatzea, horrexegatik balantzen dugun nekazaritza ekologikoa, eta ez da bakarrik nekazaritza ekologikoa lantzea, baizik eta daukagun natura aberastea bebai. 10 urtez egonaz bizitzen Kostarrikan, Kostarrikako Karibean, neultzako nire bihotza hor dau. Eta hor, fauna zentru baten zuzendaria izan eban, natura da nire funtseskoa, nire filosofia. Eta horrezegaitik zen importantea ekologikoan lantzea, ez da. Geure produktua saltoki ezberdinetan saltzen ditugu, alde batetik Bilboko Barenal merkatuan sartzen dugu zapatuetan, eta baita bilatu inalde hori Instagram Luramak bio, eta hortze zuzenean
gurekin hitz egingo duzue. Bueno, Joseba, gaurko egunean bukatu dugu, behitu zelako itxura daukien romanesku hauek, eta dakizunez, Luramak bio bilatu gaituzue Instagramen, Luramak bio, eta Bilboko merkatuan bebai zapatu guztietan, goizeko 10:00 aurrera. Agur! Hau panerea, ze baratza txukuna dakazun, eta eharra romaneskoa, ze eharra ikustean, Dana txukun, eharki gudanok ondo likatzeko. Eskerrik asko eta urren arte. Gukin deun gauza garra da, hau, atea, sukatzea, aldan ur gehienak endu berdeu, bestelak ero irinetikan pasatzen dugu, irin gehiagi hartuko, eta hori itzaigu komeni. Jarriko sartai bat hemen pregitzen juteko, eta zuk behitu, hemen ibili da, olatze gotun da ematen den, eman ditu eurra pixkat. Oan ingo deuna da atea, bertara, eta berdin ingo zuen txaurrekin, eta geho pistatxokin ere bai, bale? Bale, eta, zer, gehitxo? Pitsua dakala. Bai, bai, pitsua dakak iztona. Bueno, ingo deuna da. Beto, igual horri ere fundamentu pixat emateko, zartaia ateako eta tostatzen jungo nahiz pixkanaka. Buen txikila da duela, bai. Buen intxaurrekin berdina. Ni uste intxaurrekin gutxio kostatuko da, almenderekin baino, Bueno, bakite bai, emakumeek zientzian ekimeneko hor zaudela, ez da tartian. Zeiten dezu hor zehazki? Bueno, emakumeak zientzian badakimen bat, oandala 10 urte hasi zena, ez? Aurten 10. urte hurrena bete dugu, eta, bueno, pixka bat hasi zenean gauza txikia zen, ez? Hasi zen, batez ere, emakumeak zientzian egiten zuten lana ikustarazteko, eta, ez? Ekarpen bat egiten ziotela ikustarazteko, baina hasi zuten Donostialdeko 5 erakundek, eta gaur egun bagea 34 erakunde, emakumeak zientzian ekimenean parte hartzen dugunak. Eta, bueno, ondo dago emakumeek zientzian egiten duten lana ikustaraztea eta, baina gure lana hori baino urrats bat aratago doa, ez? Eta pixka bat, gogo eta egiten dugu, zientzia nolakoa izan beharko litzateken, bestalde, gu nahi ditugu emakumeak zientziara erakarri, baina hortarako, zientziak izan behar du toki goxo bat, ez, edo egoki bat emakumeentzat, ez, eta askotan ez da, hola, ez, ematen du zientzian lanean haitzen dana, egon behar dela prest, asteko 7 egunez, 24 orduz lan egiteko, ez? Eta beti, orduan, bueno, zientzia bizigarri bat, ez? Zer den egin nahiko genuke. Orduan, aurten egin dugu manifestu bat, eta guzti, esanez, zer nahiko genuken edo nolakoa nahiko genuken izatea lana zientzian, ez? Eta zer da ekimen hortan eskatu dezuena o lortu nahi dezuena? Bueno, pixka bat, zientzia inklusiba izatea, ez, denetarik egotea, hori izugarri garrantzitsua da, ez, izan ere, azken finean, zientzian aritzen den jendeak nolabait, ez, erabakitzen du, zertan ikertzen den, edo, bueno, neurri batean politikoek erabakitzen ez dutenean, noski, baina, ez, orduan, azken finean, oso garrantzitsua da, egotea denetarik, ez, ikuspuntu desberdinak, ideia desberdinak sortzeko, ez, eta kombinatzeko, ez, eta hori, bueno, oso garrantzitsua da, teknologiaren alorrean adibidez, gaur egun teknologia toki guztitan zabalduta dagoen hontan, ez, garrantzitsua da sortzen dian soluzioak izan daitezela denentzat baliagarri, ez. Bueno, nire gaiakin osasuneko adimen artifizialeko sistemekin lotuta adibidez, garrantzitsua izango da, sistema horiek berdin funtzionatzea, adibidez gizonentzat eta emakumeentzat, edo, bueno, posible izango balitz, klaro, arraza desberdinetako jendearentzat edo, ez? Osea, ez du balio sortzen dugun sistema ebaluatzea bakarrik gizonekin, edo probatu beharko da ea nola funtzionatzen duen genero desberdineko jendeentzat, edo, bueno, probatu baino lehen aztertu, Eta gertatu behar duena da, genero guztietako jende egon behar duela, eta era guztietako hori
bateratzeko, ez da? Alde batetik ikerkuntza egiten, ez? Pentsatzeko gauza hori guztiak egin behar diala eta kontutan hartzeko, ez? Edo erabakitzeko ze gaixotasunen gainean ikertzen dugun, edo, ez? Olako... Eta normalen gertatu dana da, gizonezko gehiago daudela eta gehiago jotzeala gizonezkoena, horrexago aztertzen dala, edo... Nik uste, tradizionalki hola izan dela, ez? Medikuntzan baditu adibide asko, ez? Nik esango nuke pilula antikonzeptiboak emakumeentza diala gizonezkoek ikortu dutelako, bestela asmatuko zituztela gizonezkoentzako batzuk. Baina teknologia nola orduan emakumea gelditukoa, behantzako jarriko dugu, eta emakumea moldatzen, baina gero horrek ere bere ondorioak ekartzen ditu, ez da? Claro. Baina, eta informatikan adibidez, hori garrantzitsua da, baina zaila da. Ze azken finean, gaur egun, emakume gutxi daude proportzioan informatika edo adimen artifiziala ikasten, ez? Izan ere, ni informatika fakultateko irakaslea naiz, eta bertan... Ze portzentajetan gaude gutxi gara? Esango dizut, ingenieritza informatikako graduan, 20% izango dira emakumeak, eta adimen artifizialeko graduan pixka bat gorago doa hoi, 20%, ez? Eta... nik uste, denentzat tokia hola, ze azken finean, ez, informatika eta adimen artifiziala denen, ez, agotan daude gaur egun, eta horrek esan nahi du esparru guztitan aplikatzen diala, ez, orduan, badia jakintza arlo batzuk aplika daitezkenak zuri gehien mugitzen zaitun gai horretan, ez? Nahi dut esan, zu informatikaria izan zaitezke, eta, gustatzen bazaizu, enpresa munduan lan egin dezakezu, edo lan egin dezakezu hizkuntzarekin, edo osasunarekin, edo artearekin, ez? Orduan, nik uste, hor, beharrak eta aukerak, ez? Esparru askotan daudela, eta motivazio desberdin askotarako balia dezakela. Eta horrek lotura zuzena dakala azkenian, ez da? Biharamuneako, ez da? Bai, zorionez edo zoritxarrez, ez? Dena sartuta kagu topera, ez? Eta azkenean, ez dakit, igual bukatuko zaizkigu baliabideak eta biharrezin izango dugu erabili, baina gaur egun ikusten danagatik toki guztitan. Edarki goaz, hau txiri-txiri aidiare baiten, zino be, hoi nola zoaz? Oie guain txartuko ditugu honea. Txak, hola. Pixkat, tostautare zapore gobia, tatze bai frutu lehorrak, hauei huelta emango jau, bale? Huelta eta huelta, bestik irineti pasa, eta goaz. Eta, gehien bat, zein dia hor ikertzen dituzuen gaixotasunak edo gehiena bihar dana? Gehiena bihar dana? Otanian bihar da pixkat. Nik uste denian behar dala, ez? Eta bakoitzak azkenean inguruan sortatzen zaionan arabera edo, ez? Guk informatikari bezala, behintzat, baina... Hemen earki goaz, hau honea, bota honea intxaurrak, bai? Hauek ininetik pasa, hoi eta ateako ditut nola koipetan prejitu dituten, papel pixkaten ateako deu, gero saltxan sartu baino lehenu, bestela koipeak gehiagin geldituko dira. Aber hemen platartxua, osondo. Eta ingo deuna da, behitu gero saltxatxua prestatu behar deu, baina hau ja prejituta azkau, eta gero ingo deuna da, azkenengo ikutu eman. Baina lehen da bizi beste erreportai bat ikustea jungo gea. Bale, holatz? Eta zehazki jungo gea, honekinea. Eta han beti ikasten deu, ze elikatu, nola kudeatu gure jakiak, eta gaur tentzioan arira asko ikasiko dugu, guazien ikastea. Segituan gaude bueltan. Venga, hauek ere muertan, eta hemen sartu behar ditu beste. Kaixo Joseba, zer moduz? Gaurkoan, Andrea, honekin nutriziotik, zueri tentsio altuari buruz hitz egiteko. Ze elikagaiek idin behar dian, zeintzu jan behar ditugun, guzti hori jakiteko, adi egon.
Tentsio altua edo hipertentsioa da, odola gure arterietatik presio altuegian pasatzen danean. Eta batez be, adinak, gatzetan oso aberatzen dieta bat jarraitzeak, estresak, alkoholaren kontsumoak, pisu gehiegi izateak, edo eta ariketa fisiko gutxi egiteak eragin aldauen gaixotasun bat da. Denbora luzean mantentzen bada tentsio altuak, eukialdauen ondorio nagusietako bat da, azkenan arazo kardiobaskularrak areagotzen diala, eta giltzurrunen funtzionamentuan be arazoak egon aldiala. Orduan, azkenean arrisku dexente eragin aldaue epe luzera. Eta ze elikagaiak idin behar dian tentsio altuakin? Azken finean, gatzetan oso aberatzak dian elikagaiak. Eta zeintzuk izango dira batez be, alde batetik ukiku beti be, estebeteak, azkenean, beti be, gatz desente ukitzen dabila. Baina kontu handisa jarri bizau bai, kontxerbeiz. Adibidez, ez da barasorik barazki edo lekareta kontxerbak erabiltzen, baina tentsio altu dauen kasuetan, kontxerbak orokorrean gatz asko dakoinez, ekidin egin beharko geben. Bereziki bai kontu handi xauki bida, olako elikagai prestatuekin zeberdina konserbatzaile moduan askotan gatz desente ukitzen daue orduan kontu handixa eta baita olako patata prejitu, frutu lehor gatz dunak, edo eta azken finean oso ultraprozesatuta edo oso prozesamendu maila altua dakoin elikagai horrekin, ze normalean gatza nahiko kopuru altuan eukitzen daue. Eta kontrara, tentsioa jaisten lagunduko esku azkenean bizioitura osasungarri batzuk, alde batetik kirola egiteak, baina gure elikadura zaintzeak bebai, eta gure elikadura zaintzaren barruan zer izango da? Fruta eta barazkitan aberatza dan elikadura patroi bat aurrera eramatea, hauei egunerokotasunean protagonismoa banez, lekaleak sartuz, kalitatezko animali jatorriko proteina idurriak ere sartu halko dira, haragia, arraina, bereziki arrain urdinak, arrautzak be kontsumitu halko dira, kalitatezkoak gehitzea beti be, frutu lehorrak ere jatea garrantzitsua izango da, baina kontuz. Kasu honetan, gatz gabekoak hartzea oso garrantzitsua izango da, bereziki gogoratu, tentsioa igotzeko arrisku faktore nagusietakoak gatz gehiegi izatea dalako. Eta horretaz gain, kozinatzeko orduan be, arreta jarri beharko dugu. Azkenean esan moduan gatza murriztu beharko dugu. Eta zer gertatzen da gatza murriztean? Orokorrean, elikagaiak ez daizkigulain zaporetsuak edo esakulain erakargarri xakiten. Orduan, garrantzitsua izango da, adibidez, espeziak erabiltzea, kozinatzeko orduan, ze lortuko dugu zaporeak ematea, eta hola jateko plazer hori be sortu ahal izatea gatz gutxiko elikadura patroi bat aurrera eraman arren. Eta gero beti moduan, azkenean prejitutakoak eta ekiditen saiatuko gara, eta beti egosi edo labean erre, edo eta horrelako sukaldaritza teknikak erabiltzea izango da garrantzitsuena. Eta ikusi dozuen moduan, azkenean badauz elikagai batzuk gatzetan oso aberatzak izateagatik gure tentsio maila igoko dagoenak, baina ikusi du bai badauzela beste batzuk tentsio hori jaisten lagunduko eskuenak. Aipatutako fruta eta barazkiak, eta lekale, eta frutu lehor, eta holako elikagaiak gehitzen badugu gure elikaduran, potasio, magnesio, zentzuntzetan aberatzak izango dira, eta horrek eragingo dau tentsio hori jaitsi ahal izatea. Baina, hau bakarrik ez du kontutan hartu behar, ze hau sartu beharko dugu gure bizi estiloaren barruan. Alde batetik elikadura uztartu beharko dugu, baina baita hartu beharko beste gauzatxo batzuk kontutan gura gu tentsio maila hori hobetzea. Honekin nutrizioa da konsulta bat, eta bertan gauz bi nutrizionista, Naia eta ni, Andrea, eta horretaz gain psikologia zerbitzua eskaintzen duen zentro bat gara onurakoen laguntzakin. Eta modu multidisziplinar baten saiatzen garena da jendeari erakusten nola elikatu behar garen modu osasungarri batean bakoitzaren helburuak kontutan hartuta, eta egokitzen dugu azkenean planak beraien nahi horreik aurrera eroan ahal izateko. Joseba, hau izan da gaur tentsioarik buruz kontatzeko geukan dana, eta hurrengo batean Durangotik beste gai bat proposatuko dugu. Gero arte! Haupa, Andrea, eta esan duen bezala, zurekin beti ikasten gaude. Egia esan, ze ondo daun, jende aditua izatea ere bai, ez da, elikaduran. Askotan, teoria ia dana dakiu, baina gero... Praktikan jartzea, gehiago kostatzea. Baina gero batzutan bai, batei balillo diona igual beste ez dira, beste balillo. Eta gero egia esan, norbete, normalen bai, teorian, ezta? Teoria bai, gero, gustuak izatea. Segun, ze landakasun, ze bizimodu dakasun, nola zabiltzan, egia esan, gauza batzuk hobi ditugu eta beste batzuk esain hobe, ezta? Seguro. Eskerrik asko, Andrea, eta hurren ere zure zaion hemen ikasteko. Hemen, hauek martxan dazkau, segundu baten atako deu, eta gero falta zaiguna da, ja, pistatxok tostatzia. Bagoaz, txirrik itxarraka. Giore, olatz badakit, .eus domenuen lehendakaria zehala, ez da?
Zenba gauza, mateizu denbora daneako? Ba, osta, Ozta, nire ozta. etxekoek esango lizukete. Nunda bil olaz Ez, gaur ez. lanian. Claro, hoi da. Bai, lehendakaria naiz, baino egia da .eus fundazioa dela eta langile batzu daudela, ez? Eta, bueno, benetan lana langileek egiten dutela hor, bueno, Nik, ondo gelditu zea, gauza buta gutxi dute egiten jozue. dutela, eta bai, oso langile profesionala daude, eta haiek egiten dute lana. Eta, adibidez, .eus, gu ulertzeko, egia esan hori da, ba interneten sartzen .com, .eus. .eus da, Euskal Herrian sortzen dira gauza, esplikatuko guri pixka zer dan zehazki hori. Bueno, bai, zuk esaten duzun bezala, ez? Hola, denetzat, izango litzateke gure webgunen abitzena edo, ez? Vale. Hola, ez? Ulertzeko. Eta, bueno, nolabait bada, identitate bat ematen digun zerbait, ez? Badaude .edu, hezkuntzako gauzak, ez? Edo, badaude batzuk herrialde izenekin lotuta daudenak, ez? .es, .uk, .ez? Testu inguru horretan, sortzen da .eus, ez? Pixka bat, euskal komunitatearen inguruan, ez? Eta, bueno, .eus fundazioak azkenean Zein da kudeatzen du. helburua azkenian? Helburua da komunitate bat sortzea, ez? Euskara sarean, ez? Euskararen erabilera sustatzea ere bada, ez? Izan ere, azken finean, gaur egun, zuk esatezu, ordenagailuak, internet erabiltzen da dena, eta hizkuntza bat espaldin bada erabiltzen interneten edo sarean, gero luzareak kalte iteko, ez da? Aukera gutxio ditu, ez? Bueno, alare, naiz eta ibili gaur egun, ez? Hizkuntza hundiekin konpetitzea zaila da, ez? Gaztetxo guztik ze hizkuntzatan ikustetuzte, sare sozialetan ikustetuzten gauzak eta... Bai. Eta, bueno, egia esan, gaur egun .eusek baita zerbitzu onak eskaintzen ditu izan ere, ez, .eus domeinua daukaten webgunei, ziberseguntarraztuneko zerbitzuak eskaintzen dizkiete, alegia, bere domeinuak ikuskatzen dira, ez, kontrolatzeko erasoik jasote duten, edo ez duten jaso, abisatzen zaie, eta gauza gehiago. Eta adibidez esan dezun bezala, .eus dijoanean beti euskarazko kontenidua da? Edo ez da zertan? Ez da zertan izan euskarazko edukia, ez? Egia da, bai .eus domeinua izateko, edo euskaraz izan behar da, edo euskal kulturarekin edo hemengoarekin lotura bat eduki behar da, baina ez da zertan. Bai egia dana da, konparatzen baldin badegu .eus diren webguneak eta beste domeinu batzuk dituzten webgunetan euskeraren erabilera maila, ez? .eusekotan askozaz handiagoa dela, ez? Askozek gehiago erabiltzen dela, euskera beste abizena dituzten horietan baino. Eta hor, zenba laguntza bete horren barruan lanian? Ni ez dago lanian, 5 pertsona daude lantaldean, ez? Eta... Eman eurro horrei, Bai, claro, hemen hitz eta pitz, eta, claro, eske galdera pila bat ite dizkiazu, eta gero... Ezin geldiu, eta gaina lana inarazi, Dena, agintzei azu. Orduan 5 pertsona daude, ez daude, pentsatzen un jende gehiago, zala horratzean lanian. Bueno, baina elkarlana egiten da baita ere erakunde askokin, eta hola, ez, eta proiektu asko, adibidez, informatika fakultateakin aspaldi daukagu proiektu bat, ez, pixka bat lotzen duna generoan eta, leno emakumeak bultzatzeko edo, badaukagu Gladys saria izeneko proiektua, informatikan lan egiten duten emakumeak errekonozitzeko edo, eta hola ez. Eta beste erakunde pila batekin elkarlanean, proiektu pila bat daude. Bueno, eta hori dana gutxi balitze, Iker Gazteko batzordean ekidea zea, ez da? Zer da hori zehazki? Iker Gazte da UEUk 2 urte hemen antolatzen duen kongresu bat. Ikerkuntza... Horiek bota honea, barkatu mozti, bota honea ja bolio eta hori gaur egun badator eta bukatzen junbergatu. Bale. Ikerkuntza euskeraz, edo nazioarteko ikerkuntza euskeraz aurkezteko kongresu bat da, ez? Eta,
nolabait, ikertzaile gazteek, normalean zer gertatzea, ikerkuntzan beti kongresuta edo aldizkarita inglesez idazten deu, eta, ez? Orduan, ikergazten, bultzatzen da, ikertzaile gazteek beren lanak aurkeztea euskeraz, eta, bueno, bi gauza gertatzea, alde batetik ikerketa euskeraz komunikatzen dela, ez? Horrek ekarpen bat egite zaio euskerari eta bestalde, jakintzarlo desberdinetako ikertzailea biltzen dira, eta orduan aukera daukate elkarren artean ezautzeko. Ze normalian, guk ezautzen dugu gurekin lan egiten dutenak, edo gure jakintzarloan lan egiten dutenak, baina beste jakintza arlo batzutan, ez, informatikariek, psikologian lan egiten dutenak edo ez dituzte ezautzen, ez, eta, ikergaztek ematen dira aukera, beraien ikerkuntza euskeraz komunikatzeko, eta gainea, ezautzeko ikertzen ari den jendea, gaztea, eukiritzakenak, behaie dituzten antzeko kezkak, eta beste jakintza arlo batzutan lan egiten dutela. Eta gaina, hortikan lagunaz aparte proiektu politak sortu daitezke, ez? Disiplina artekotasuna garrantzitsua da ere zientzian edo aurrera egiteko. Ondo. Hola, gauza mordo bat dituz, ez dakit denbora badakazun, ez dakit mendira gustatzen izun gutia, o ondartza, o biziletan, o zeo zeiten dezun, o ez dakazun denborikan ezertako. Egia esan, gustatzen zain mendira jutia, bizikletaz juten aiz lanea egunero, eta dantzaitia ere gustatzen zait, osea, saiatzen naiz. Denbora ateratzen dezu, azte burutan esaten zuen inorek ez mareatzeko, azte lehentik ostiralea buru belarri o nola moldatzen zea? Tarteka, boladaka saiatzen naiz. Azte burutan, esaten ez molestatu, osea, ez neo, baina, pilatzen denbora. Bikain. Ikusi zuen hemen ez zuaizkak gauza politakin ditugun, Bai. Bota goitugu, baitu, eman behar nola danai buelta bat, baina pena ematezin, hain polita daude horrela, ingotena horrela jarri, saltxare botako jau, pixkat, jarri da diot oinarrian, gehiagi zikindu gabe. Hola jarriko jot, honea, beste hau ere honea, beste zueske hau ere bai, pixka botako jau hau, eta guain horrei, behitu hau, joko antzagotena, eta honei, pixkatxo bat horrela, eta bai, bota berdi duguna da, prestatu ezun saltxatxua. Honei gatzik ez dio bota, ez da? Ez. Esan digu gaur, ez da laguna gatza gehiagi, orduan. Ni gatza zalea naiz, Benga, botengo jo pixkat, bale? Bengo gatikan, ez da ezer gertatzen, barkatu, Andrea? Bale, gatza erabili ona behintzat. Gainetik botako jo, eta listu dakau, gaurko romaneskua. Olatz, eskerrik asko egiten dezun danagatikan, dena gure obebe arrez, emakume obebe arrez, eta zientzia obebe arrez. Eskerrik asko eta nahezun arte, hemen ongo geha, koxinatzen. Eskerrik asko zuri. Agur lagunak.